Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Urretalu saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Olatz Mitxelenarekin jarriko gara kontaktuan, bera Gipuzkoako sagardogile elkarteko koordinatzailea dugu eta zenbait berri baditu eskuartean kontatuko dizkigunak. Ondotik Iñaki Behingoetxearekin ere kontaktuan jarriko gara. Bera Irungo Meaka auzoko Ola sagardotegiko nagusia dugu eta berak ere baditu asmo berriak kontatuko dizkigunak, eta azkenik saioari amaiera emateko sindikatuaren atala izanen dugu eta gaurkoan Nafarroako N sindikatuko koordinatzailea den Felipe Txetxikiarekin jarriko gara kontaktuan eta berak paken inguruan zenbait berri edo informazio emanen dizkigu. Oraingo honetan, Olatz Mitxelenarekin gaude, badakizue bera, Gipuzkoako sagardogile elkarteko koordinatzailea dugula, eta sagardo munduan, aspalditxotik buru belarri sartua, eta berarekin azken aldian, orain dela hilabete pare bat izan zen, alarma egoeran sartu berri ginelikan, denboraldia bete-betean zelikan, eta orduan berak balorazio bat egin zigun, egoera nola zegoen, eta ez genuen garbi ikusten zertara joko zuen edo zenbateraino luzatuko zen. 2 hilabete beranduago, Olatz hemen jarraitzen dugu, fase guzti hauekin bueltaka, eta sagardotegiak bereziki, hortxe daude orain arte geldirik, eta hemendikan aurrera ez dakite zuek sagardogile elkartetikan, zer diote bazkideek, nola ikusten duzue gaia, Olatz? Egia esan, data aproposa da, informazio berri gehiago emateko, orain arte ez genekilako oso ondo zer gertatuko zen. Baina, behin terrazan irekiera planteatuta, eta orain ikusita torren astetik aurrera Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat barrualdearen aforoa 50% irekitzeko aukera izango dela, beste perspektiba berri batekin datoz sagardotegiak. Orduan, gure kasuan, 2 hilabete hauetan zehar landu duguna izan du da sagardotegientzako protokolo espezifikoa, kontutan hartuta bai Espainiako Ministeritzak eta baita Jaurlaritzak ere egindakoa, batez ere, sagardotegiek daukaten balio erantsi bat azpimarratu ahal izateko. Sagardotegiak orokorrean behintzat espazio zabalak dira, handiak dira, aforoaren aldetikan errex eraman daiteke aforoaren erdia atenditzeko aukera, baina batez ere bezeroaren lasaitasuna da momentu honetan importantena, lasaitasuna eta segurtasuna. Orduan, espazio zabal horiek aintzat hartuta planteatu dugun protokolo espezifiko hau sagardotegientzat eta bezeroentzat aukera bada bai. Azken finean, sagardotegiek ere berrasmatu behar izan dute beraien funtzionatzeko modua. Txotxa, aglomerazio bat izan da orain arte, jende kopuru handia elkartu delako bai bazkartzen, afaltzen eta baita ere kupeltegian. Orduan, momentu honetan lantzen ari gana da, talde txikiak eta maika mugitu ahal izatea kupeltegira, momentu berezi bat izan da bila hori bezeroentzat, sagardogilearen eskutik izatea bakarrik sagardoa astatzeko aukera. Beste puntuetako bat, plater individuala izango da sagardotegietan, bezeroei komendatuko zaie pertsona bakarrak zerbitzea bai tortilla, bai txuleta, kontaktua ekiditeko. Eta gero, bezeroaren aukera izango da, 0 puntura arte nahi duen egin, edo ez duen nahi gelak, maskarillak, sagardogileen aldetikan desinfektatzeko helburua, bai hasieran eta baita mugimendua dagoen guztitan. Komunak ere 6 aldiz garbitu beharko dira egunean, horiek denak sartu ditugu kokteleran,
eta nik uste lortu duguna izan dudala ikusi behar, baina sagardotegiak espazio eroso eta atsegina izatea, eta era berean seguruaz. Finean, sagardotegira goazenean ez guaz, laneko postorriko protokolo bat errespetatzeko afan horrekin, ez? Guaz, gure lagun edo familiarekin aspaldiko partez elkartu eta barrato bat pasatzea. Eta, hoxe da pixka bat landu nahi izan deguna, batez ere bezeroaren lasaitasuna eta sensazio ona ez galtzeko. Bai, orduan olatz ze aurre ikusten da, sagardotegi bakoitzak erabakiko du zer egin, baina, maiatza ondarretik, orain ja berriz ere txotx denboraldiari eutxi berriz ere, eta ez egin noiz arte luzatu. Bai, txotx garaia da. Orduan, hemendik aurrera irekitzen duenak beste kontzeptu batekin irekiko du. Kupeltegi azkenean, gaur egungo oze sistemei esker, sagardoa ikeragarri ondo mantendu da. Aukera egongo da, kupeltegietan sagardoa dastatzeko, sagardogileak hala ikusten baldin badu, baina udarako kontzeptua normalean beste bat izaten da botilaren presentzia handiagoa, txotx menuaz aparte, sagardotegiko menuaz aparte beste garaian garaiko produktuak, izan ensaladak edo parrillaren lanketa beste modu batera. Orduan, azken finean, udan garai bikaina da sagardoa edateko, eta kupeltegietan eta sagardotegietan hoxe izango da, ez? Beste kontzeptu bat azken finean, eta botilaren garrantzia handiarekin. Bai, hori da. Malgutasun bat izanen da sagardotegi bakoitzak izanen du, eta, garrantzitsuena da, konsumitzaileak hain gustoko eta hain maitatu den sagardori, dastatzen jarraitzeko, eta beti ere ez sagardotegiak ematen duen, habitat edo leku eroso atsegin, eta, lagun arteko hori, ez? Bai. Bai, ostiralean egin genuen azken formazioa irekieraren aurretik, orduan, sagardogile asko hartu zuten parte, eta informazioa badaukagu, asteburu honetan jaso dugu azken datua, eta lanerako irrikaz, sektore honetan zerbait egiten baldin badakite da lana, eta dudik ez izan sagardotegi guztik desiatzen nengo diala eta pozarren hartuko dutela iristen zaien lehenengo bezeroa, bigarrena eta baita 20garrena ere. Bai, momentuan, ezagite, probintzi bakoitzeko sagardotegietara joateko aukera izanen dugu, ez, bakarrikan. Probintzia aldaketa horiek, aurrerago, ez? Bai, printzipioz, aurrikusten da, 3. fasean ondoren aldatuko probintzia aldaketa, baina, minuturo egokitzen dutenez deseskalatze famosoa, ikusi behar da, noiz daukagun aukera. Astelehenetik aurrera ere beste aldaketa handi bat dago jendarte honetan, da soziedade gastronomikoen irekiera. Soziedade gastronomikoak oraindik ere oreka kanal osoa bezala ezinbestekoak dira sagardogintzaren aurrera pausotarako, soziedade gastronomikotan kontsumo handia da sagardoana. Orduan, datorren aste honetatik aurrera sagardotegiak irekitzeaz gain, hosteleritza osoak barrualdea irekitzeko aukera izanik, sagardo kontsumoak ere espero dugu eta hori lantzen egia goruntze ingo duela. Bai, bestetik ezagite alarma egoera honetan, hasiera-hasieratik jarri zenituzten salmenta kanal berriak, internet dela medio, ezagit zer moduz joan da internet bidezko sagardoaren salmenta? Media oraindik atera ez dugun arren, egunero atera ditugu eskaerak, bai Euskal Herrian eta baita Espainia osoan ere. Hortaz aparte, beste produktu berri bat jarri gendun salgai, izan du dira dastatzegi datuak online. Ikusirik, ezin gendula oraindik etxetik mugitu eta jendearekin elkartzeko aukerariko oraindik ez genula, eskaini ditugu, bai ziurtatuta, ostegunero 7etan, ostegun hontan dago azken kata, eta baita pribatuan ere, kuadrilan egin nahi baldin badute. Aprobetxatuz, online dendarekin daukagun logistika, bezeroak etxean jasotzen ditu 3 sagardo botila eta 3 kopa, eta ondoren bidaltzen zaio link bat, bilera telematiko bat balitz bezala, dastatzegi datu hori egiteko. Eta dastatzegi datua Mikel Garaizabalek ematen du, eta, bezeroak azken finean aukera dauka hori ez, beste modu batera sagardoaz gozatu ahal izateko. Hori da, orduan ongi antolatzen duzu eta ostegunetan beraz azken aukera ez, dastat? Hori da, bai.
Bai. Oso ongi olatz, bueno, mendikan ez, animatu pixka bat ez ikusentzule guztiei, Nafarroan daudenei pixka bat itxaroteko, edo Nafarroko sagardotegietan disfrutatzeko, eta bestei, istanten dana pixka bat, probintzi batetik bestera mugituko gara, eta Euskal Herri mailan lasai ibiltzeko aukera izanen dugu, beti ere diren arauak errespetatuz ez. Hori da, azken finean nik uste lortu behar dugunara elkar zaintzea eta ematen ditugun pauso guztiak izan daitezela pixka bat, hori alden neurrian kontaktua ekidinez, baino bizitzaz gozatuz, dudarik gabe. Bai, oso ongi, Olatz, eskerrak asko zuri, eta temendikan ere sagardo gile guzti, animo, estanten sagardotegietan gaudela, eta berriz ere altxatuko dugula dana. Vale, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuei egiten duzuen lanagatik. Ongi segia, jo. Jo. Oraingo honetan, Iñaki Bengoetxeagarekin gaude, badakizue bera, hola sagardotegiko nagusia dugula, eta justu alarma egoeran sartu ginelikan, berarekin ere kontaktuan jarri ginen, ikusteko pixka bat nola ari ziren egoera eramaten, eta ze aurre ikusten zen, eta egia esan orduan ez genekun gauza garbirik, nola joanen zen dena, eta orain momentuan badirudia bigarren fasera sartzearekin batera, gauza pixka bat argixo dagoela. Bueno, Iñaki, lehenbizuko gauza, zer modu zabete, ongi zabete danak, ezta? Bueno, ongi bai, hola beharko, esan, momentu osazunatik eta ongi, eta aldi horti bai, ongi, gaineko iturria, zuzentzen du. Bai, hori da ez, azkenean, pandemia horrek arrautu zizuen bete-betean txotx denboraldian, martxo erditik goiti, eta sagardote guztientzat, tenorerik fuerteena, eta hoendikan txotx denboraldian, bazkari eta fari asko ziren aurretik egiteko. Orain momentuan Iñaki, bigarren fasean sarturik, zer aipatzen aldu pixka bat, zer balorazio egiten duzu, edo zer duzu hemendik goiti antolatua edo pentsatua? Bueno, esan duzela bigarren fasean sartu gara, eta, poliki jotangean aurreratzen. Gu datorren astean ekainan aurrenatik hasitzeko idea dugu, 150 sekundan duzela, eta, jende animatzen den, eta sagardotegian aukera ere pixka bat hor usten dugu irekita jendean nahi badut horre. Bai, hori da ez, hola sagardotegia, leku paregabea duzue, barrenin, sagardotegiko mai guzti danak eta kupelak ere, baina ezin ahaztu baita ere, ostatu eta ostatu ondoan mai kuadrilla baduzuela, eta kanpoan ere terraza eta mai pollitak. Horren pixka bat, dan uztartzeko aukera izanen duzu ez, guan maiatza aukera jaztuk esan bezala ekaina, hasieratik aurrera. Bai, pixka bat, igualdi launtzen magetu, kanpoan ere lan egiteko aukera badugu, hori igualdin gora beran dago, eta gero erretegia eta sagardotegia ere, pixka bat, hirutokiak aurten 3ekin lan egiteko idea dugu. Normalian 2 egiten dugu, baina nola situazio hau den, aukera izango da, santon bezala, kopeletan ere, sagardotegiko menua eta udako menu berezi bat ere jateko. Hori da, azkenean jendea gogokin geratu zen sagardotegi gogoarekin, eta bain du aukera, berriz ere orduan utzizun bezala berreskuratu eta sagardotegietara joan, eta zuen kasuan hola sagardotegira, dastatu bertako sagardoa eta bertako jana ona. Bestetik ere sagardoa botillan sartua desente izanen duzu ez, Iñaki? Bai, ari gara, bixan, jendea igualdi honakin eta kontsumitzen ari da, animatzen, ez lehen bezala, baina hemendik aurra normalizatzen ari gara, jendea berta etorri eta erosten aldu, eta, ostatuak ere martxan jartzen badie konsumoa jongo da pixkanaka goratzen, eta botellatzen ere aigea, poliki, mantsogo, baina, aigera. Bai, hori da ez, azkenean pixko bat dena joan barda normalizatzen, salmenta hori ere normalizatzeko ez. Bestetik, aurten suertatu dena, horrek ez luke pentsatuko ez, pandemia bat sartze horrela eta azkenean negozio askori ikutu dio eta sagardotegi munduari zer esan ez. Bai, bete-betien bilatu gaitu, 2 hilagote hobenak,
Eta, bueno, hau ez geno pentsatzen nola etorriko zenik, eta gutxi hori, eta jende etxien egon bartzuen ikan ere ez, eta, bueno, konsegitu dute denatea, bueno, on beharrez ustez, eta, oan pixkanaka buelta ematen hasten gean, eta zerbait aurrera egiten dugun, esperantza eduki beharko dugu, eta saiatuko gara. Bai, hori da ez, aurretikan, bueno, kaina hilabetea, uztaia, abuztu, iraia, bueno, hilabete asko dira aurretikan, bueno, urriru udazken polita egiten du hemen ere, hilabete asko pixkat egoerari, buelta emateko saiatzeko behintzat, ez? Eta jendeak horretako grina du, ez? Pixka bat lagun artean, familian, otordu batzuk egin, da behar bada batzuk oporretara joatera ez dira animatuko, baina badute dirua non gastatu eta non disfrutatu, ez, bertan? Bai, nik uste lehen bidaiatzen bezala, oan inguruko produktuak eta inguruko txokoak dastatzen esan duzun bezala eta disfrutatzen ikusiz eta saboreatuz badutela aukera. Bai, beti, hola sagardotegira leku hartzeko eta deitu ezkero, hobe ez, azkenean badakigu, legeak edo araudiak dioen bezala, foro kopuru ere pixka limitatua da, baina, bueno, berena ez, zuen sagardotegira edo ostatura deitzea eta itzordu hartzea ez, bazkaltzeko, afaltzeko edo dena delakorako ez. Bai, gehiena hortik jungo da gauza, hartu itzordua, tokia, eta, bueno, pixkat badaki jendiagoan lehen bezala etorrita eozin xin batien estu, ez dago jartzeriken, neurria behar dire, eta telefonoz lan egin beharko da. Bai, lehenbizikoak edo baten bat joaten delikan sagardotegira eta kuperatik txotxo egiten duelikan, baten bat emozionatuko da eta guzti ez? Bai, bada jendiak gelditu zena hor gogoakin, proiektuakin, eta egia esan ehunkalon martxan genuna, ja lokalak, hartuak, egunak, antolakuntzak eta abar, eta ordena zintzilik gelditu dira, eta nik uste bakarra matek emozio izango dula. Bai, gero badakigu jendea, zentzuz jokatu behar dugula, ez? Azkenean, alkohola tamainan behar da, betikoa, oroituz beti ere, zein egoeretan gauden, eta pixka bat, neurriak hartuz, eta betiko gauzak, ez? Pixka bat, persona bezala jokatu, ez? Nik uste ezalgetu, akaso zu bezan bezala, lehenbiziko egunean, igual emozio pixka bat eta pasako da, baina berri zen nik uste normalidadea boltatu behar dula jendeak. Eta, disfrutatuz, gastatuz, eta egia esan, pasatu gabe, ondo pasa. Hori da. Eta zuek behak auzoan, leku paregabean zaudete, guraldi politak heldu dire, eta espezial, mendixkan ere bueltaska bat eman, naturaz gozatu, eta otordu bat iteko ona, ez? Bai, gaur ere ikusi da, jende asko jonda mendira, eta bueltan faltan botatzen zuten, galdezka, noiz hasi behar dugun, eta hori aproposa da lekua hortako. Bai, oso ongi, orduan ikusentzulek badakite, oraingoz probintzikok gozatuko dute hola sagardotegiaz bakarrik, ikaina aurretik duzue, eta estanten fase ez aldatzen delikan, suposatzen du ja probintzia artean ere mugitzeko aukera izango dugula, jatetxetera eta sagardotiet joateko, eta orduan ere, noski, jende asko Nafarrotik ere hola sagardotegira hurbilduko da, eta, denok nahi duguna, ez, poliki normalitatera bueltatu, eta, hain gaizki pasatu duzuen bezala zuek sagardotegikoak bezala jende asko bada ere, baina danon artean eskuba bota eta aurrera ateri. Oso engainaki, zorteriko berena, espero dugu jendeak erantzutea beti bezala, eta zuek ere, disfrutatu posible denean eta gustora lanean ari. Bai, gu eskua zabalik eta atia zabalik jarriko gara hemen, beti bezala jendeari alden eta plazerik gustu osonak ireki eta janta edan dezala, sagardoa dastatuz. Nola dauden, jendean gustoko dagoen, eta nik uste baiez. Disfrutatzea badagola. Seguro baietz Iñaki. Esan dakoa, ongi segi eta, besarkada bat. Zango du elkarren berri. Beste bat arte. Berdin, eskerrik asko zei. Agur. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.
Sindikatuaren atalean gaude eta gurekin Felipe Txitxikia dugu, bera Nafarroko N sindikatuko koordinatzailea. Eta Felipe, ikusten duzun bezala, etxetik jarraitzen dugu grabatzen, udaberrian ongi sartua gaude, ja maiatza bukatzen, eta beti ere nekazari eta abeltzainentzat tenore garrantzitsua, lan askoko garaia, belarrak eta direla, eta beste alde batetik garrantzitsua sasoi honetan izaten direlakoz, Europatik heldu diren PAK diru laguntza hoien papeleoak eta burokrazio hori dena egin beharreko tenorea. Hor da, da, Felipe, ez dakit behar bada zu koordinatzaile bezala enekoa oso sartua zaude gaian, jendeari azaltzerik pixka bat zer diren Europatik heldu diren PAK laguntza hauek edo nolatan sortu ziren? PAK hitzak berak hori dio, ez? Erderazko siglak dira, politika agrikultura komun. Ez, nekazaritza politika bateratua esaten da euskeraz. PAK sortu zen, batez ere gerra ondoren zegoen egoera ikusita, ez? Batez ere gozete egoera bat zegoelako. Eta pixka bat nola, egoera horretan aseguratzeko edo elikadura sortze hori aseguratzeko eta merkatu bakar bat egiteko helburu horrekin sortu zen. Pero pixkanaka gero eta estatu gehiago sartu ziren, eta hasierako akuerdo hartan ez da izan ziren. Frantzia, Alemania ez oso ongi oroitzen, baina pixkanaka sartu dira eta orain momentu honetan ia Europa gehiena hor sartuta dago. Horre helburu momentu honetan pixkat helburuak ez da bakarrik elikadura sortzea. Baizik eta pixkat denboraren poderioz helburu horiek ere aldatu zoan dira. Hori mantentzen da, janaria sortzea eta gaina modu janari ona eta seguritate parametro nahiko handiekin janaria sortzea hori da helburu nagusia. Bestaldetik, gero eta garrantzia handiagoa du inguru giroak ere, inguru giro hori babestea. Eta baita ere, nolabait, helburu bezala markatzen da ere, landa guneetan edo herrietan, bizitza mantentzea, nolabait esplotazioek rentabilitate minimo bat izatea, hau da, bai helburu ekonomiko eta soziala ere bai, ez? Ordu, pixka bat laguntza horien evoluzioa, hasieran batez ere ziren merkatuari zuzentako laguntzak, bai merkatua regulatzeko batez ere, ez? Subentzionatzen zen, baita esportazioak ere subentzionatzen ziren, momentu batean, janari asko soberan bale bat zegoen, almazenamentu hori ere subentzionatzen zen, eta pixkanaka evoluzio hortan, laguntzen evoluzio hortan, gero hasi zen produzioa edo laguntza zuzenak zuzentzen produzioaren arabera. Gero pixkat aurrerago ez produzioaren arabera, baizik eta lurroien nolabait modu garbian eta mantentzeko orduan pixkat desoko platu egintze direla esaten da. Ez dago lotuta produzioari, baizik eta erabilera minimo bat pixka bat demostratu behar da egiten dela, baina ez dago hain zuzen lotuta produzioari. Gero 2000 eta 2005 edo laguntza horiek hain zuzenak izan beharrean, beste laguntza mota batzuk ere hasi ziren. Landa garapen plan horretan esaten zaien horri, pixka bat gazten instalazioa, inbertsioak egiteko laguntzak, eta, pixka bat hori izan da evoluzioa, ez? Momentu honetan, protagonismoa handiena laguntza zuzenak dute. Desakoplatuta dauden laguntza zuzena horiek. Pago basiko derecho horiek esaten direna, ez? Horiek pixka bat oinarri hartuta 2000an zegoen produzioan, pixka bat evoluzio bat eman da, baina pixka bat hori da jatorrian garai hartako laguntzak nolabait heredatu dira, ez? Horregatik esaten dira derecho historikoak. Eta, momentu honetan hori da borroka handiena, ez? Derecho historiko horiek garai hartako oinarri hartuta oraindik ere kobratzen direnez, jende askoia ez dago nolabait sektorean eta oraindik kobratzen jarraitzen du, ez? Momentu honetan Nafarroan bertan erdiak baino gehiago jubilatua dira. Eta pixka bat hori da urrengo helburu nagusia edo zer gertatzen den derecho horiekin. Sindikatu asko ari gara eskatzen hemen kontuak aldatu behar direla eta pixka bat derecho horiek desagertzea eskatzen da. Eta momentu honetan sektorean norrari den laguntzak horiei zuzentzea.
Bai, Eta pixka bat hori da evoluzioa azkar esanez. bai. Paken laguntza hauek, momentu oroiaia urtetan aldatzen joaten dira, zuk esan bezala, eta orain uste dut ere berriz ere beste aldaketa fase batean dagoena, ez? Askotan epeak luzatzen dira, baina nola dago momentuan? Bai, bueno, 7 urtero gutxi gora bera egiten da olako reforma bat. Aurreko reforma 14tik 2020 urtera behar zuen, baina bueno, argi ikusi da ez dela lortu beste reforma berri hori nolabait negoziatu eta diseinatzea, eta oraingoz ari dira esaten hurrengo urtean ere, ja 21 reforma berriaren lehenengo urtea behar zuen hori, jarraituko duela oraingo modelo berak. Eta segurazki hurrengo urtean ere bai, beste 2 urte gutxienez. Hor normalean egiten dutena da, aurrena 7 urteko reforma hortan zenbat diru jarri behar den, finantziazioa zenbatekoa izan behar den negoziatu. Eta hor dago koska nagusia momentu honetan. Ez dute nolabait akordio bat lortzen, hor Inglaterra Europatik ateratzean, gero Europa mailan ere beste gastu batzuk ere sortu dira, eta pixka bat hortan ari dira negoziatzen zenbat diru jarri behar den pakerako. Gero argi du komisioak batez ere jarraituko dela oraingo laguntza zuzen hauek beste izen batekin edo beste modelo batekin, baina laguntza nagusiak horiek izango dira. Renta nolabait, nekazarien rentak gora egin dezan, laguntza zuzen horiek mantenduko dira. Ez dakigu zenbaterainoko jetxiera izango den, ez dakigu landa garapen plan horretan. Horrek ematen du pixka bat herrialde bakoitzari, nekazaritza politika pixka bat egiteko edo modelo bat edo beste bat bultzatzeko aukerak badira hor. Ekologian modelo ekologikoari gutxiago lagunduz, gehiago lagunduz, inbertsioetan muga jarriz, ez dakit, nolabait oso intensiboak direnei, olako aukerak ematen ditu, joku pixka bat ematen du landa garapen plan horrek. Beste laguntzak Europatik zuzenean datozenak, hor ere estatu bakoitzak hartzen du modelo bat edo beste bat, badira aukerak. Adibidez, aurreko reforman ere Frantziak jubilatuek ez dute kobratzen pakarik. Hemen berriz mundu guztia kobratzen du, ez? Hor aurreko reforma hortan sortu zen figura bat edo izen bat esan zioten agrikultor aktibo. Zein da agrikultor aktibo? Nork kobratu dezake paka. Hor pixka bat definizio hori egiten saiatu zen, baina nahiko motel gelditu zen eta momentu honetan ia edo horri izaten alda agrikultor aktibo, ez? Ia demostratzearekin esplotazioa zure izenean dagoela, naiz eta hortatik ez bizi, laguntza lehen esan dugun deretxoak eta heredatu diren deretxoz de pago basiko esaten dioten horiek, kobratzen aldituzu nahiko errez, oso gauza gutxi demostratu. Eta, pena bat izan zen hor gehiago ez zorroztea zera hortan, ez, figura hortan. Orain urrengo reformarako izen aldatu diote, agrikultor genuino jarri diote erderaz, eta ikusi dugu definizio hori ze izango den, ez? Guk sindikatu bezala eskatzen dugu, gutxienez nekazaritza izatea kobratuko duen personen ogibide nagusia, ez? Eta hemen badira beste definizio batzuk, nekazaritza profesionala, hor kriterio ekonomikoak eta loko gauzak sartzen dira. Eta igual zorrotza izan gabe ere, baina gutxienez zeo zer gehiago eskatu behar dela uste dugu eta hori eskatzen dugu. Bai, beti ere nekazaritza abeltzainak paken laguntza hauek jasotzeko eskaera bat egin behar da, ez? Papeleo bat bada, burokrazia bat bete behar da, data batzuen barruan, ez? Ez dakit berez ofizialki non egiten alden aurkeztu papel guzti hau danak, eta ze epe arte izaten da? Bai, normalean otsailean hasten dira, pak garai hori, jendeak pak esaten dion garai hori, laguntza horiek eskatzeko epea, eta otsaila, martxoa, apirila, normalean maiatzaren 15erako bukatua izaten da. Aurten, koronavirus madarikatu dela eta luzatu dira. Luzatu dira ekainaren 15 arte uste dut, baina, jende nekazari gehienekia aurkeztu du bere laguntza eskaera hori. Eta hor eskatzen dira bai laguntza zuzen horiek, deretxoak esaten diegunak, eta baita herrialde bakoitzak landa garapen plan horretan badira laguntza ezberdinak. Batzuk rentari zuzenduak, nolabait esateko, laguntzak agroambientalak esaten zitzaienak, ekologiko laguntza, hartzaiek eta nolabait modu estensiboan ardiak erabiltzeagatik, baina beste agroambiental batzuk, baztaik destepareak
pixka mantentzearen garisoroetan eta egiten diren ekintza batzuk ere subentzionatzen dira, eta horiek urteroko laguntzak dira. Eta gero badira beste batzuk bereziagoak horrezkatzen ez direnak, ez? Plan jakin batzuk, inbertsio planak edo gazten instalaziorako, hori beste bide bat eramaten dute, ez da eskatzen oraingo PAK garai hontan. Herrialde bakoitzak, irikitzen du bere presupuestoen arabera urtero irikitzen ditu plan horiek, edo badu behintzat, eta beste bide batetik eskatzen dira, baina, PAK ezagun horiek, laguntza horiek, oraintxe da garaia bukatzen ari da. Bai, ez dakit, zoritxarrez, ezinbesteko beharra dago, laguntza hauen beharra dago, ez? Gaur egungo nekazarita beltzainak, beraien errentagarritasuna izateko, menpekotasun handia da, ez, laguntza hauena. Bai, menpekotasun handia da, esaten da gutxi gora bataz beste nekazarien renta, beste rentekin konparatuz, 130, 140 berago dela. Egia da, sektore honetan ere, errealitate asko dagoela, ezagutzen ditugu guztiok, ekonomikoki oso ongi dauden nekazariak, baina, ez da egoera orokorra, ez? Badira hor sektore batzuk laguntzarik ere ez dutenak, zerriekin, olioekin, ari diren granja intensiboak, eta ez dute apenas laguntzarik urteroko laguntza hori esan dutzagun. Inbertsioetarako dituzte laguntzak, orgaiak beti eskatu dugu horiek ere laguntzaien mugatzea, nolabait ekonomikoki funtzionatzen dutelako, eta gainera uste dugulako modelo hauek nolabait luzera begira, jasangarritasunari begira ere, ez direla oso jasangarriak. Orduan hor muga batzuk jarri dizkiote zenbateko inbertsioa eta egin behar den, edo zenbateko inbertsioa lagundu behar den Nafarroan zera hauei, esplotazio hauei, baina hala ere, esplotazio hauek inbertsio desente izaten dute, eta hor instalatzen diren gazteak eta inbertsio guztiaren parte kozkorra eramaten dute oraindik, ez? Baina, pixka bat, hori, realitate oso desberdina daude, ez? Argi dago, batez ere, agian abeltzaingoan ari dena, igual momentu honetan larriena dagoela, ez? Eta hor askok esaten digute, ez? Haragi behiak dituztenak, eta bere kontua gutxi gora bera izaten dira, abereekin dirurik ez dut galduko, eta ea paketik kobratzen dudan hori garbi gelditzen zaidan. Ez, hori txarrez, hori dira kontuak, ez? Ez dakit, hemen Europan sartu aurretik, segurazki nekazariek haiek ekoizten zutenetik bizi ziren. Baina, pixka bat evoluzioak eraman du, honetara, ez? Hori txarrez, prezioak ez du ematen, produktuaren prezioak ez du ematen bizitzeko, eta laguntzaek oraingoz beharrezkoak dira. Bai, zuek ere sindikatua, Nafarroako ene sindikatua, Nafarroako nekazari eta abeltzain guztien alde lan egiten duzue, borroka egiten duzue, eta Nafarroa badakigu, nekazaritza eta abeltzaintza aldetikan oso desberdina dela, ez? Hasita tutera baten zainzuriak ekoizten baldin badituzte edo beste produktu batzuk, Nafarroako iparraldea oso desberdina dira. Ez dakit orokorki PAK laguntza hauek Nafarroako nekazari eta abeltzaingoari berdin eragiten dion, edo esaten alda iparraldekoak modu batera eragiten diola eta Nafarroko hegoaldekoari beste modu batera. Azkenen, nekazari eta abeltzain bakoitza kasuistika desberdina da, Nafarroa desberdina izan ere, desberdin eragiten aldu, ez? Bai, kasuistika ikaragarria da. Hor, lehen, baziren laguntza asko, nolabait esplotazioari lotuta zeuden laguntza asko zeuden. Ardi bakoitzeko, behe bakoitzeko, horiek guztiak lehen esan dugu hitz hori desakoplatu egin dira produkziotik, baina ere datuz joan dira, eta orain momentu honetan lurra deklaratuz demostratzen da. Orduan, baita abeltzainen artean, edo iparraldeko abeltzainen artean ere oso PAK desberdinak daude. Orokorrean agian, hor badira sektore batzuk, adibidez, barazkiak edo fruituak dituztenak, horiek ez zuten hasiera batean laguntzarik ez zuten. Suposatzen da, garai hartan nolabait rentabilitatean nahikoa bazutelako. Orduan agian horiek dira momentu honetan laguntza aldetik okerren daudenak, ez? Lehen garai batean frutak eta desente balio zuen, edo gutxienez nekazarerik zehozek gehiago iristen zitzaion, baina momentu honetan hauek ere larri dabiltza, ez? Hor badira beste figura batzuk, OPFH-ak esaten dena, barazkiak eta frutak ekoizten dituzten organizazio batzuk eta antolatzen dira, Nafarroan badira batzuk, baina ez dago kultura oso zabaldua. Hor, Mediterraneo aldean eta, pixka bat,
ohikoagoa da. Orduan, horiek gelditu dira pixka bat laguntzatetik oso babes gutxirekin. Normalean, ez dakit, beltzainek eta behiak eta esnebiak eta izan dituztenak, pak desenteak dituzte, seguraski hor akoplatuta zeuden laguntza horiek orain lurra deklaratuz aktibatzen direnez laguntza horiek, pak altuxagoak dituzte. Gero, lurra asko duenak eta Iruña inguruko zerealistak ere, pak politak dituzte, eta, herri beran, berdin, Iruñeko pare ez, horko zerealistak eta dituzte laguntza desenteak. Eta, hor ganadu asko edo hartzai haundi samarrarek ere badirenez, zenbaki horrek ere laguntzen dut pak handiagoa izaten, ez? Ez daude laguntza guztiak desakoplatuta nolabait esateko. Bai, oso ongi, Felipe, ikusten dugu, azkenean nekazaritza abeltzain bakoitza mundu bat dela, danak ez da Nafarroan bizita, Nafarroan lan egin, bakoitzaren egoera kontutan hartzen da, eta guk espero duguna ez, betikoa produktuak, nekazaritza abeltzainak ekoizten dituzten produktuak, berezi duten edo behar duten prezio hori ordaintzea, beraiek jasotzea, diru sarrera handi bat, beraien kalitatezko produktu horietatik, eta azkenean, poliki-poliki ez dagoen horren besteko laguntzen menpekotasun hori ez. Bai, hori selitzake hoberena, ez? Zaien hori gustatzen laguntzetatik bizitzea, baizik eta bere lanetik, ez? Baina, ez dut sektore honetan, momentu honetan erronka handiena, batez ere esplotazio txiki hori eustea dela, ez? Orain bertan krisi honekin ikusi da elikadura ze garrantzitsua den edo herri bakoitzak bere janaria sortzeko gaitasun hori ze garrantzitsua den, ez? Eta ikusten dugu ez hemen bakarrik, mundu mailan gertatzen den fenomeno bat da, lurrak eta landa lur hoben horiek gero eta esku gutxion jabe gelditzen ari dira, ez? Eta hori da pixka bat gure uste sektore honen erronka, ez? Mugak jarri behar direla uste dugu aberastasunari azken finean, ez? Pakean bertan ere hori da hurrengo pakiko reformarako hori da eskakizun nagusietako bat, ez? Mugak jarri behar direla laguntza horiei ere, ez? Badira hemen, igual Nafarroan ez hain beste, baina Espainia mailan badira 1 milioi bat, 2 milioi kobratzen duten esplotazioa, hori ezin da ulertu, ez? Horrek ekartzen du, gero eta nolabait lurren konzentrazioa handiago bat gutxien eskuan, ez? Tristea litzateke, ez dakit, Nafarroan gelditzea lur guztiek 1000 nekazarien eskuz. Eta nekazariek azkenean bihurtzea, ni nekazaria naiz eta hemen langile batzu ditut, eta ez garai bateko nekazaritza bezala, ez? Normalean familia arteko nekazaria lur gutxi xagorekin, baina nolabait horrek ekartzen du ere sare bat herrietan eta soziologikoki ere eta ekonomikoki ere herri horiek mantentzea, ez? Ez dakit lehenko, denok dakigu ez, Andaluzian eta terrateniente figura horiek gero eta zabalduago dauden mundu mailan, ez? Eta hori da, gure ustez hori da momentu honetan sektorearen erronka nagusia. Oso ongi, Felipe, garbi geratu da, abeltzain eta nekazaria momentuan hori da dagoena, laguntza hauetaz menpekotasuna baute, garbi dago berein lana ongi burutzen dutela, profesionala direla, kalitateko produktuak ekoizten dituztela eta konsumitzaile guztiok beraien beharra dugula. Zuri, Felipe, eskerrak eman, momentu honetan gurekin ordenagailu bidez kontaktuan jartzeagatik, eta aurrerago ere berriri baldin bada Ene sindikatutik, jarriko gara kontaktuan. Eskerrik asko eta ongi segi, zaindu? Zuei eskerrik asko eta nahi duzuen arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara eta betiko moduan disfrutatu biziaz, disfrutatu baratze eta naturaz eta zaindu zaitezte. Ongi izan! Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.